Euskaltzain burua, Blanca Urgel Andrea, Jaun Andreok, egunon denei. Gaur, Mendaur, bilduman argitaratu den gero edizio kritikoa, liburua aurkeztera gatoz. Liburua Nafarroako gobernuak urtero Euskaltzaindiarekin sinatzen duet hitzarmenaren emaitza da. Balio filologiko handiko lana da Blanca Urgel Andreak egin duena. Euskal filologian doktore eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da. Egin duen ibilbide luzean aiparragarria Dakoldo Michelenaren orotariko Euskal hitzegian izandako parte hartzea. Eusko Jaurlaritzako kultura sailburua ere izan da. Egoitza honetan berean 2012ko utzailean biek sinatu genuen Euskal eta Nafar gobernuen ordezkari gisa. Euskararen alorrean lankidetzan jarduteko hitzarmena. Nire nahia da gaur aurkentzen dugun liburu honek meretzi duen harrera izatea. Nahiko nuke Euskal Filologiako ikerlariei lagunduku balie Pedro de Agirre Axularen gero lan garrantzitsuan sakontzen. Eskerrik asko, muchas gracias.